Alde batetik eskertu gaur 12etan egun konzentrazio horretara hurbildu diren auzokide guztiei eskerrak ematea. Azken batean denok bat egiten dugulako eraso sexisten aurre egiteko, eraso sexistak gaitzesteko, arbuiatzeko eta hain oinarrizkoa den eskubidea aldarrikatzeko, hain zuzen ere emakumeak bai festetan, bai urte guztian zehar eta bai gune publiko eta pribatu guztietan askatasun guztiaz ibiltzeko eskubidea aldarrikatzeko. Animatu ere auzokide guztiei gaur arratsaldean 8etan Teilhetzen dekogun konzentraziora etortzeko, isiltasunez egingo dugu 5 minutuko konzentrazioa helburu berdinarekin. Azken batean helburu honen atzean denok egon behar dugula, gizarte guztia egon behar garela, kasu honetan getxostar guztiak egon behar garela, denok bat egin behar dugula azken batean eraso sexistei aurre egiteko momentuan.